bakoitzak gure eremu eta gure eremua eta gure egiteko moduak ditugula, baina guztiz beharrezkoak direla arlo edo alde batetik eta bestetik egiten diren lan horiek, ez? Uste dut berdintasunaren alde gaudenok, eta gaudenon artean aliantzak beharrezkoak direla, ikusita zeintzuk diren dauden arazoak, ezta, eta zer nolako diskurtsoak dauden hortik ere berdintasunaren alde kontra dauzenak, eta horrezegatik jakinda bakoitzaren eremua eta bakoitzaren papera zein den funtsezkoa da loturak eta elkarlana. Martxoa 8 aipatu duzu ikur moduan, ez? 2018ko manifestazioa handi horiek, eta indarrera kostaldia handi hori, feminismoak egin duena. Aurten, 3 aste barru etorriko da martxoa 8. Nola ari da prestatzen emakunde egun hori? Guk normalean egun horretan protagonismo osoa mugimendu feministari uzten diogu. Horrela izan da historikoki. Guk egiten duguna da, martxoaren 8 inguruan, kanpaina bat aurkeztu eta aurten ere horrela aurre ikusita dago. Aurreko asteetan kanpaina ezagutzera emango dugu eta urtean zehar mogituko dugu. Baina egun horretan, martxoaren 8an, beti emakundetik protagonismoa mugimendu feministari eman diogu eta urten ere horrela izango da. Eta greba deialdirik egongo da? Zuzure agenda etengo duzu zentzu horretan, horrek urtean egiten bezala? Mugimendu feministan dabiltzaten pertsona batzuekin harremana dut eta aurten domekadanez, beste motatako mobilizazioa prestatzen ari direla aurreratu didate, baina oraindik ez dakit zein izango dan, baina edozein kasutan urtero egin dugun bezala parte aktiboa, parte hartuko dugu, esan dodan modun eurei protagonismo osoa emanez.